Azaroaren 25 gizarte demokratiko baten emakumeen kontra burutzen den indarkeria mota oro, guztiz onartezina dela baieztatzeko eguna da. Indarkeria sortzen duten eragile eta egitura guztiak errefusatzen ditugula esateko eguna da. Eta gure herrian ez dugula, ez bakerik, ez normalizazioarik izango emakume izategatik hiltzen eta erasotzen jarraitzen den bitartean. Urteak daramatzagu lanean emakumeek gizonen eskubide eta aukera berberak izango dituen gizarte bat eraikitzeko. Alabaina, egunez egun, biolentzia matxistaren egoerak bisibilizatzen ditugu. Erakusten digutenak egiturazko biolentza bat existitzen dela, gizartearen arlo guztietan dagoena. La violencia machista es un problema de primer orden, el pan de cada día para las mujeres. Lamentablemente, en muchas ocasiones se mantiene aún oculto, incluso se llega a justificar. Ahí es donde, de manera colectiva, tanto instituciones como la sociedad en general, debemos poner freno a esta situación. En la construcción de una sociedad igualitaria, libre de violencia contra las mujeres, es necesario conocer los casos de violencia machista y así visibilizar a las víctimas para poder seguir trabajando en la deslegitimización social de estas expresiones de violencia. Esta visibilización tiene una gran importancia también para la sensibilización. Baina ez da nahikoa visibilizazioa eta sentsibilizazioarekin. Honetaz gain, beharrezkoa da interbentzioaren fase guztietan esku hartzea. Prebentzioan, detekzioan, arretan, babesean, justizian eta nola ez, baita erreparazioan ere. Denboran iraungo duten abordatze integralak eta transversalak egin behar ditugu. Emakumeak berbiktimizatzetik urruti, subjeto aktibo gisa errekonozituko dituena. Errudun egingo ez dituena eta ahotsa emango diena. Bermatu behar dugu indarkeria matxistaren biktimak genero eta jabekuntza ikuspuntutik behar bezala hartatuak izan daitezela eta erreparaziorako prozesu individual eta kolektiboak garatu daitezela. Instituzioen bete beharra da izan ere indarkeria forma guztietatik libre egongo diren emakumeen giza eskubideak bermatzea. En el Ayuntamiento de Andoain hemos querido ahondar en la reparación de las víctimas de la violencia machista y por ello se está trabajando en la elaboración de un protocolo que recoja todos los pasos de la intervención en casos de violencia machista, poniendo especial atención en el proceso de reparación integral de estas mujeres. Ostegun honetan erreparazioaren inguruan antolatu ditugun jarduenaldietako hizlari izan den Elena Laporta legelari feministaren hitz batzuk gogora ekarri amaitu nahiko nuke gaurko hitzak. No queremos ni guerra que nos mate, ni paz que nos oprima.